Egunon guztioi, ongi etorri, ze plazera, hemen dauzkagun aditu guztien artean egoteagatik, Pol, Lamia eta beste batzuk, hasi aurretiko hartxo bat, ez erabili gela honetako wifi-a, hainbat arrazorengatik, eta bestalde, eta noski, badakizue, telefonoak itzali, mesedez. Mila esker, hemen egoteagatik, Pol, ulertzen duzu, bai, itzuliko dizugu. Beraz, ni Mark Mortelman naiz, kazetaria naiz, hainbat podcast eta sortu ditut bioanistasunei buruz, eta nirea deitzen da Balen Zugrabion podcast hori, eta hemen daukagun eztabaidan gaur egun badago egia esan zer kezkatu eta galdera edo maion inguru honen gaia da nola justifika daiteke ekozidio bat energia transizioaren izenean. Hemen ikusten duzu idatzita, baina ongi da hori gogoraraztea, landeetan gaude, Frantzia hego-mendebaldean oso lurralde berezia da, ni Lorenatik nator, hemen Napoleonek idortu zituen leku guzti hauek zuhaitzak landatuz, eta hemen badago energia burujabetzaren inguruan eztabaida handi bat ados edo ez izan gaitezke, baina hasi aurretik eta zure elkartea aipatu nahi nuke, Mari, kontua ez da bereziki pertsona horiek borroka bat daramatela zerbaiten kontra, bueno, alegia, proiektuaren ibilbidearen kontra, ez proiektuaren kontra, alegia, Oianen babestearen aldeko borroka bat da, hemen daude hainbat elkarte, horretarako ozeanoaren babesteko borroka bat da, eta mai inguru hau antolatu dugu bertako biztanleek ere beren eskubideak adierazteko eta aldarrikatzeko. Erabaki dugu gaurkoa bi zatitan zatitzea, lehenengo zatia ozeanoari itzuliko diogu, eta bestea lurrari, beraz, nik lehen mai ingurua animatzen arituko naiz, Pol, Lamia eta beste batzuekin, eta bigarren zatia Lori Deborek kudeatuko du edo animatuko du, La Releve la Peste. Komunikabideko arduraduna da bera, eta bien artean 15 minutuko tartetxoa hartuko dugu, eta beraz, proposatzen dizuegu pausa demora horretan ez joatea, zeren bi zati hauek erabat loturik baitaude. Beraz, lehenik Mari Narzak aurkeztuko dizuet, LAE-ren sortzaileetako bat da, eta Marik testu ingurua azalduko digu zergaitik gaude hemen, eta oso argi aurkeztuko digu. Bai, mil esker. Bai, problematika hau azaldu nahi genizuen, zeren batzuk ari dira ekintza suntsigarriak justifikatzen interes orokorraren izenean, eta horregatik gaude hain zuzen hemen Stop THT 40 elkartea ere hortan ari da. Beraz, ekozidio bat justifikatzea transizio ekologikoaren izenean justifikatzea erabat kontraiarria. Alde batetik ingurumena babestu nahi dugu ondoko belaunaldiei etorkizun bat bermatzeko, baina beste alde batetik proiektu batzuk legitimatu nahi genituzke zeintzuek etorkizuneko belaunaldien datozen belaunaldien etorkizunak kolokan jarriko baitute. Eta hiru elkarte gaude proiektu honen inguruan, Sea Shepherd eta Frantziako
atalaz, landakiten akitoan eman, eta DMA, eta zeinozeko udalarekin batera, eta hemen proiektu batzuk darramatzagu Golf de Gascogne izeneko proiektuaren kontra ari gara, eta proiektu hori proiektu ekozida guztien ikur bezala ikusten dugu. Beraz, linea bat izanen dugu, elektrizitate linea indartsu bat izanen dugu lurperaturik itsasoan eta gero lurrean ere bai. Beraz, elektrizitatea bai, zergaitik ez, baina linea horren ibilbidea dugu guk kolokan ezartzen. Proiektu hori RTE, da Frantziako EDF elektrizitate enpresaren filial bat dena, 400.000 voltioko korrontea eramateko linea da, eta 2.000 megabatio transitatuko dituzte bertatik, alegia bi reaktore nuklearen eineko potentzia. Linea hori da, Frantzian legokeen linearik indartsuena, eta linea esperimentala da, eta hori aipatzekoa da, eta naiz eta esperientzia batean izan, ez dute inolako inpaktu ikerketarik egin ez ingurunean ez eta gizakien osasunean ere, eta txosten hori aztertu duten adituek, bereziki Frantziako ingurumenaren zaintza komitea, ekologia ministerioaren adar batena horrek ezezko iritzia eman du, esanez ulertezina zela halako ibilbide bat egitea, eta oianak, dunak kaltetuko zituela, eta bereziki ozeanoko espezie babestuak kaltetuko zituela, eta proiektu horrek badu alternatiba bat, lurreko alternatibat jadanik kaltetuak diren lurretan, autobidearen bazterrean, eta bigarren atera bide hori lehen etxi behar zela, eta noski RTE enpresak ez du erabaki inpaktu gutxien zuen ibilbidea hautatzea, baizik eta beste bat hautatu du, eta pentsatzen dugu bereziki errazago delako eta bizkorrago egin dezakeelako itsasoan. Egia da lurretik halako proiektu bat egitea suposatzen du kilometro guziz loturagune bat egin behar dutela, eta ozeanoan ordea 100 kilometro kable ezar dezakete loturaguneak egin baino lehen. Eta proiektu hori interes orokorreko izendatua izan da, baina interes orokorreak kontuan hartzen dituztenak dira interes ekonomikoak, baina ez osasun eta ingurumen interesak, eta prekauzio printzipioa ez dute bat ere kontuan izan. Eta taula honetan erakutsi nahi dizuet azpiegitura proiektu handi guzti horiek ondelako ibilbide bat edo prozesu bat daukatela Frantzian. Beraz, hor lehenik daukagu onespen administratibo bat, eta hori Frantziako estatuan ematen den oniritzi bat da, eta momentu horretan ez da inongo ikerketarik egin. Hori egin eta bigarren etapa izango da inkesta publiko bat egitea, eta inkesta publikoarentzat badakigu hemen 98% horren kontra zirela, inpakto ikerketak egin ziren, baina ez ziren batere sinesgarriak, ez zegoen ikerketa alternatiborik, eta bereziki inpaktuak gutxi azpibaloratu zirela, eta hori da CNPNeko adituek esan zutena, iduritu zitzaien txosten hori harinegia zela, eta normalean ikertu beharreko proiektu batzen, baina salbuespeneko prozedura bat ezarri dute, eta proiektu horrek oraindik jarraitzen du garatua izaten. Eta oniritzia izan dute, baina iritzia besterik ez da, eta ematen diren iritzi guztiak aholku
aholku modura ematen dira, eta halako proiektu bat ez da iritziekin gelditzen, edo geldiarazten. Hirugarren puntura pasako naiz, hirugarren etapara, eta hor da estatuak, Frantziako estatuak, baimenak, obrak egiteko baimenak ematen dituenean, eta hor, estatuak ikerketa edo zalantza guztiak alde batera utzi, eta halako erabaki bat hartzen du. Normalean hor lehen irizpidea interes orokorra izan beharko luke, baina ez dute kontuan hartzen, eta adibidez hor autobide baten inguruan bada ingurumen baimen bat lortu beharrekoa edo estatuak eman beharrekoa, eta normalean ez du ematen. Baina beti ere salbuespenak daude, prefetak alegia estatuaren ordezkariak ematen ditu salbuespenak, eta salbuespen bat emateko hiru baldintza bete behar dituzte, eta kasu honetan tentsio handiko linea horretan bigarren irizpidea ez dute betetzen. Alegia, bigarren irizpide horrek erraten du ibilbide alternatibo bat ez dela izan behar, eta badakigu badagoela bigarren alternatiba hori. Eta RTek ez du bigarren alternatiba hori ikertu nahi ere, beraz hori onartezina da. Bi baimen horiek, bereziki bigarrena, ingurumen baimen hori sesamo moduko bada enpresa orientzatzeren hori izenpetu, eta enpresa has daiteke lanak egiten, eta hor dago arazoa, zeren aldi berean ingurumen elkartek eskubidea dute horren kontra jotzeko, eta orduan errekurtsoak helegiteak egiteko. Beraz, errekurtso horiek urte eta erdi edo 2 urteko epean ikertuko dira, baina bitartean enpresak lanak egiten jarraitzen du, eta hori ez da inondik inora ere onargarria. Hemen erratu naiz, barkatu. Ez hemen horri bat eskaz dut, barkatu, arazoa da, ibilbide hori jarraitzen dugularik edo zein proiektu, naiz eta ez ona izan, etapa guztiak gaindituko ditu, itxuraz ematen zaizkion oztopoak gaindituko ditu. Eta zoritxarrez askotan ez dugu gauzandirik egiteko holako kasuetan. Bueno, barkatu berriz ere. Denak nahastu ditugu. Baina, zoritxarrez, gaur egun oso sume izan behar dugu. Ez dugu guk proiektu horren aintzinapena geldituko. Ikusten dugu justizia dela bakarra estatuaren botere gehiegikeria gelditu dezakeena. Gaur egun prefetak berez lege kontrola gainditu behar du, eta hori oso importantea da, zeren ikusi aurreko grafikoan agertzen da enpresak obrak egiteko baimena jaso bezain laster segidan hasten dira obrak egiten. Frantzian 6 lekutan edo badira olako kasuak, eta zergaitik hasten dira lehen bailen obrak egiten, zeren espero dute behin enpresak hasi eta gero justiziak ez diela ezezkorik emanen. Naiz eta lan horiek legez kanpokoak izan, teoria horren arabera enpresa handiak presatzen du epaitegiek ez diotela kontra egingo proiektua jadanik abiatua delako. Eta Toulouseko auzitegian berriki gertatu da, eta ikuspegi horren kontra egin du autopista baten kasuan,
enpresak, auzitegiak errandu, baimena legez kanpokoa delarik, lan horiek ez zutela hasi behar. Eta naiz eta lanak hasiak izan, legeak izan behar duela lehentasuna eta ez enpresak lanak hasi izana. Beraz, hor ikusten dugu, justizia dela momentuz daukagun tresna bakarra olako proiektuen kontra egiteko. Eta zeinozeko herriko etxeak elegite bat, errekurtso bat egin zuen Bordaleko dei auzitegi administratiboan, zoritxarrez gure elegite hori errefusatu egin dute, inongo arrazoirik gabe, eta horrekin batera beste prozedura batzuk bidean ditugu, bereziki Paueko elegite auzitegiko eta Baionako auzitegian orain ingurumenan berezitua den atal bat dagoelako, eta lehenengo erabaki bat izan dugu 2025ko urtarrilaren 28an, eta Paueko elegite auzitegiak baieztatu zuen Baionako auzitegiak egindako emandako erabakia, eta epaileak ikerketa zientifikoak baizik ez dituela kontua izan, eta erabaki hori oso importantea da, zeren azken finean frogatu baitu guk aspaldian esaten duguna, RTek inpaktuak azpibaloratu zituela itsas ugaztunen gainean, RTek ez duela ingurumen zuzenbidea errespetatzen eta hainbat espezie arriskuan ezartzen dituela, eta hirugarren puntua, eta nik uste dut hori dela importanteena, justiziak aitortu du RTek aurkezten zituen inpaktu ikerketak ez direla baitezpada zintzoak eta bibliografia zientifikoaren kontra joaten direla. Beraz, enpresen jokabide horrek ingurumena eta bizia bera kolokan ezartzen dute. Bioaniztasuna arriskuan dago, hori badakigu, estatuek ere badakite, kasu honetan frantses estatuak badaki, legeak hartzen baitituzte horren babesteko, badakigu espeziak desagertzen direla, bioaniztasuna gainbeheran dagoela, egoera oso kezkagarria da. Ekosistema batzuk ez dira berritzen, edo bestela mendeak barko dituzte berritzeko, eta gaur egun, bereziki Paul Watson hemen daukagula, ozeanoa babestea ez da opzio bat, bizirauteko baldintza bat da, eta bukatzeko esango nuke, noraino onar dezakegu ingurumena sakrifikatzea interes orokor baten izenean, prekauzio printzipioak albora utziz, nola egin ditzakegu olako proiektuak adituek ematen dituen iritzien kontra, eta kasu honetan adituen iritzia ez da bat ere kontuan izan, bereziki iritzi horiek iritziak baizik ez direla, eta pizu gehiago behar lukete, ekonomia eta ekologia uztartzea oso importantea da gaur egun etorkizun jasangarria osatzeko. Eta ja utziko zaituet beste izelariekin jarraitzeko. Merci Marie. Mila esker, Marie. Mila esker, Marie. Denbora gutxi daukagu, eta hemen dauzkagu Lamia Semami eta Paul Watson, Sea Shepherd-ekoak. Mesedez, zurbildu.
Beno, uste dut ez ditugula aurkeztu beharrik ere, baina ez dira bakarrik etorri gurekin ere daukague zetologo bat, biologo bat, Aurore Tullo. Gurekin ere Philippe Garcia daukagu, DMA elkarteko ordezkaria. Philippe Garcia DMA da elegiteak ezarri dituen 3 elkarteetako bat, berezitua da. Bereziki aurkeztuko digu zen nolako eragina duen olako proiektu batek itsasoko bioaniztasinean. Eta gero egoan eta kontenez, zeren denek aulkia daukazue, mikroak ez, beraz partekatuko ditugu. Uste dut, jende guzti aurkeztu dudala uste dut, gero bigarren zatian lehorrekoa aipatuko dugu, baina orain itsasoaz hitz egingo dugu. Badakizue, linea hori momentu batean lurrean, lehorrean pasatzen dela. Beraz, orain polekin hasiko gara, itzuliko diozu? Beraz, lehenik galdetu behar dugu, ea nola dagoen. Bai, ongi, mila esker. Horretaz gain, galdera litzateke, zu zertan zaude, zure bizi pertsonal kolektiboan, zure borroketan zertan zaude? Halako borroka erraldoi bat dugu aurrean, mehatxu handi daude, mehatxu asko daude itsasoren gainean, itsas ondoaren ustiapena, arrantza masiboa, gero kutsadura plastiko eta soinu kutsadura, eta guzti hori mundu osoan zer gertatzen da. Eta ulertu behar dugu erantzukizun handia daukagula bioaniztasuna eta espezieen arteko interdependentzia zaintzeko. Zeren guzti hori desagertzen bada, itsasoak duen bizia mantentzeko gaitasuna desagertuko da. Ozeanoa hiltzen bada, gu ere arekin hilko gara. Beraz, benetan erantzukizun nagusia da. Zeren itsasoa baita gure bizi euskarri nagusia. Mila esker. Orain, galdera bat, Lamiari enfokea pixka bat murrizteko, Sea den zergaitik erabaki duzue borroka honetan ere sartzea bereziki hemen? Segida logiko bat bezala da. Energia berriztagarrien inguruan borrokatzen dugu ere, zeren badirudi pixka bat nola nahi garatzen direla energia berriztagarri horiek klima aldaketari aurre egiteko, baina batzutan ikusten dugu bizidunak sakrifikatzen direla interes klimatikoaren izenean, beraz eolikoekin hasi ginen bereziki Zembrieu Bretainako proiektu baten kontra jartun genuen, eta ohartu gara proiektu horiek ekozidak zirela. Babes ekologiko guztiak, prekauzio printzipio guztiak saltatzen zirela edo ez zirela baliatzen, eta hemen gertatzen dena ere horren ildotik doa, jakin dugularik hemen ze arazo zegoen. Bagenuen jadanik ohitura bat industrial handien argumentazio horrekin beste leku batzutan bizi izan genuen.
eta planetaren salbatzeko izenean zer nahi egiten dutela, eta ikusi dugu erresistentzia lokal bat martxan jarri zela, eta guk bagenuela zer egiterik, bereziki bozgorailu gisa agertzeko, zeren Sea Shepherd elkarte bezala, badakigu ezagunak garela, oihartzun handia daukagu, eta beraz parte hartu behar genuen halako borroketan ere gure esku hartzea eskaitzeko, zeren hemen jendeak ahalduen guztia egiten du, jendeak asko borrokatzen du, tokian toki, baina batzutan ez daukate oihartzun nahikorik gauzak mugiarazteko. Bereziki, bertako elkarte ezagunenak zeinak itxasoak babesten omen duen Surfrider Fundazioa erran nahi dut. Horrek proiektu hori ez du kritikatzen, beraz hori oso kezkagarria zaigu. Alors, je viens de faire appel à Laurie Debove. Laurie Debove, dugu orain gurekin. Ezagutzen du, lasai. Laurie Debove gai honen espezializa bada, bertakoa da. La Relève et la Peste aldizkariaren ordezkaria da, lehenik. Zer esan dezakezu, gogorarazteko zein den zera marko zabalagoa esango diguzu Europak zer nahi duen RTE enpresak, eta berbada zuri esker ikusiko dugu ikuspegi orokor bat gaian sartu aurretik, mila esker Mark. Beraz, ni ez naiz sortzailetako bat, ni erredaktorea naiz, La Relève et la Peste prentsa egitura bada, Landetsetan bizi naiz, 2019tik hemen bizi naiz. Eta proiektu hori hurbiletik segitzen dut, 2021-etik, kazetari bezala jarrera berezia daukagu, zeren enpresekin eta elkarrizketak edo biztanleekin elkarrizketak lortzeko aukera dugu. Eta RTE da elektrizitate banatzaile bat, ez du berak ekoizten. Ulertu behar da, 400.000 voltioko linea hori marko orokorrago batean kokatzen da, Europako estatuen burujabetza energetikoaren plan batean kokatzen da, Frantzia eta Espainian arteko elektrizitate trukea egiteko linea bat da, eta Lamiak erraten duen energia berriztagarrien izenean ari gara ingurumena suntsitzen, eta hori Frantzian hainbat lekutan gertatzen dira olakoak, eta Landesetan gertatzen dena esperimentazio tekniko bada, baita esperimentazio soziala, zeren RTek aurre ikusi du horrelako lineak biderkatzea Frantzian ez dakitzen bat lekutan, hainbat borroka lokal garatzen ari dira Frantzian, Bretañan, Hego-Ekialdean, eta abar. Eta hori zergatik zeren RTE enpresarentzat Frantzia izango baita truke elektrikoaren korapilo nagusia Europan. Eta hor badira jokagai finantziero oso garrantzitsu bat. Elektrizitatearentzat autobideetan bezala bidesariak ezartzen dituzte elektrizitate ekoizleek dirua emango diote RTE-ri milaka milioi euro truke dira horrela, eta askotan ere RTek kriston dirua egiten du horrekin, eta uste dut denbora gehiagi hartzen naizela, baina Frantzian gaur egun jakin behar da, behar duguna baino gehiago ekoizten dugula elektrizitatea, eta RTkoek azaldu didatenangatik performantzia energetikoa hobetzen doalako, datozen urteetan elektrizitate beharra gutxiago izan beharko litzateke. Gauza da jakitea gizartea nola antolatu nahi dugun.
Mila esker, Lori, gehituko nuke marko orokorragoari bueltatuz horren atzean RTE eta Europar Batasunaren zat zeinak 600 milioi euro eman baititu proiektu honentzat. Ideia da, estatuak batzu besteekin lotzea elektrizitate trukea egiteko, adibidez, Espainian fotovoltaikoekin ekoitziko den elektrizitate gehikeria edo soberakina beste herrialde batera pasatzera, zeren energia berriztagarri horiek ez baititugu biltegiratzen ahal. Eta horrekin segituko nuke, pentsatut Polek interesa izango duela horretan, proiektu hori ez dugu berriz azalduko, 400 kilometroko linea bat da, 130 lehorrean eta 200 piku itsasoan. Beraz, itsasoari dagokionez, lehen esan didazu 4 eragin nagusi izango dituela, eta orain behar bada azalduko diguzu zer diren inpaktu horiek. Lehenengoa da bereziki linea lurperatzeko lanen eragina. Bai, 4 inpaktu edo eragin uste dute aipa daitezkela nagusiki, eta lehena da hori lurperatzeko, linea lurperatzeko egin behar diren lanak. Kableak metro batez lurperatu beharko dituzte itsasazpian, eta hori egiteko terrenoa garbitu beharko dute, itsaszorua garbitu beharko dute, oztopo izango den gauza guztia suntsituko dute, dunak eta suntsituko dituzte itsasazpian. Eta horrek suposatzen du, txostenean arabera, 500.000 metro kubo mugituko direla kable bakoitzarentzat, jakinez 4 kable izango direla, eta hidrodinamismoa ere oso aktiboa da leku honetan. Eta sedimentu asko lekuz aldatuko dira, beraz, itsasazpiko dinamika aldatuko da. RTek onartzen du eraginak ez direla zero izanen, baina denboran mugatuak izanen direla, korrenteak eta aldatuko dira, eta uainak edo sagailoaren mugimendua ere aldatuko da. Hori da lehenengo inpaktua. Eta ikerketa asko falta ditugu hori aztertzeko. Gero beste batzuk aipatuko dizkiguzu gero, baina orain Pol eta Lamjari galdera bat, behar bada galdera arrunta, baina ezagutzen zaitugu baleen babesarako egin duzun borroka, gero dordokentzat ere bai. Zuen borrokan beste zera munduko ikuspegia daukazula, kable horien problematikak jadanik ikusi dituzue beste nunbait munduko beste lekuetan nola tratatzen dira horrelako gaiak. Energia berdea egiazko gezur berdea da. Vietnamo gerra denboran Pentagonoak bazuen estrategia bat herriskak suntsitzeko, eta esaten zuten suntsitu behar zituztela herriska horiek salbatzeko. Eta gaur egun adira ekosistemak suntsitu behar ditugu planeta salbatzeko. Eta ezin dugu inolaz ere justifikatu ekosistema baten suntsitzea. Eta badugu sistema politiko-ekonomiko bat eta gizarte sistema bat
etengabeko garapenean oinarritua eta proiektu honek 600 milioi diru laguntza jasotzen ditu Europatik eta estatuetako diru laguntzek planeta suntsitzen laguntzen dute munduan zehar. Eta arrantza industrialarekin 80.000 milioi diru laguntza ematen dira mundu mailan. Itsas zoruaren ustiaketa, petrolio ustiaketa, guzti hori egiten al dute diru laguntzei esker. Askotan esaten dut, garapenarentzat bi gauza datar, gizatasuna eta minbizia. Eta gu minbizi bat bilakatu gara planetarentzako. Proiektu guzti horietan aurkituko dituzue, zientzialari batzuk, proiektu horiek babesteko. Haue bioestitutoak dira, eta askotan ordainduak dira proiektu horiek laguntzeko, eta ezin diegu konfiantzarik egin. Eta ezin diegu ere konfiantzarik egin talde horietako dirua onartzen duten erakunde ekologistei. Eta munduan zehar ikus dezakegu elkarte ekologistak erosten dituztela multinazionalek. Eta hori egiazko arazoa da. Eta ulertu badut, Surfrider Fundazioak proiektu hori defendatzen duela. Errespetu asko nuen Surfriderentzat. Baina autu hori egin dutenez geroztik, sinesgarritasun oro galdu dute. Eta importantea da hori salatzea egiten dutelarik. Gauzatxo bat zehaztu nahi nuke, Surfrider gomitatu dugu gaur hemen parte hartzera, eta ez dute erantzun ere egin. Beraz, hauen hemen dugu, eta beraz, surflaria da, beraz. Gaixoa, baina ez, txantxetan ari naiz. Horrekin ginen, eta orain Filipekin segituko dugu, zeren bigarren inpaktua edo eragina. Filip, zuk elkarte hori itxasoren babesteko elkarte hori sortu duzu, eragin elektromagnetikoak aipatuko dizkiguzu, eta diaporama hor duzue. Beraz, Atlantikoko izokina desagertzear dago, duela 50 urte, ari dela pixkanaka, eta oraina espeziaren bukaeran gaude. Eta administrazioak ere, badakizeren horren arrantzaia erabate debekatu baitu uztailetik, eta Kolombia Britanikora joango gara, estatu batu Ameriketara, Vancouverren ondoan, eta estuario hori izokinek Vancouverren ugartearen hegoaldetik pasatu behar zuten, sistematiko, bestela iparraldetik egin dezakete, baina beti hegoaldetik pasatzen ziren izokin horiek. Eta bat-batean, 60 hamarkadako bukaeran, bat-batean iparraldetik sartzen hasi ziren. Eta galdera hori mende erdiz erantzunik gabe egon zen, eta horrein dela gutxi lortu dute batzuek Putmanen taldeak lortu du hori azaltzen, ohartu ziren lurraren kanpo magnetikoa hitz egiten dugularik, ohartzen gara
Vancouverren koordinatu geomagnetikoak eramaten dituen kanpo magnetiko hori hortik pasatzen den 70 hamarkadan, eta iparraldetik zetozen izokinek ez zuten sekula aurkituko, beraz hegoaldetik sartzen ziren horregatik. Eta badakizue kanpo magnetiko hori ez dela finkoa, oso ezegonkorra da. Asko aldatzen ari da azken urteetan, eta 70 hamarkada bukaeran aldatu egin da, eta iparraldeko bidea ideki die arrainei, eta horrek azaltzen du izokinak oso sentiberak direla kanpo elektromagnetikoari begira, eta orain Atlantikoko iparraldea ikusten badugu, arrain horiek ibilbide hauek jarraitzen ditugu, batzuek ibilbide gorri egiten dute, urte beteko ibilbidea egiten dute, eta urdinez bizpahiru urte egiten dute, baina denak momentu batean itzultzen dira beren ibaira. Arazoa da, kostaldera iristen direnean, eta hori da ulertu behar duzuena gaur, nik uste nuen hasieran hegazkinak bezala egiten zutela, oso zehatza zutela, ibilbidea ez da bat ere horrela. Ezkerreko irudi hori gezurra da, ez dute horrela funtzionatzen, egiazki horrela egiten dute. Izokinak, pixka bat modu barreiatuan iristen dira, beren bokaletik 100 kilometroa iristen dira, eta gero kostaldea segitzen dute usaimenaren bidez bokaleraino. Arazoa da, ulertuko duzue, oso errez, izokin guztiek gurutzatuko dutela linea horren bidea. Beraz gertatuko da. Hori da, galdera, zeren RT-ek bi kable pare lurperatuko ditu, bien artean 250 metro izango dira, eta pare bakoitzean bi kable izango dira, eta bakoitzaren artean 250 metro, beraz lau aldiz aztoratuko dute kanpo elektromagnetiko horrek, eta leku batzutan lurrean kanpo magnetikoaren indarra 5 aldiz handiagoa izango da. Beraz, 100 metrora 100 aldiz gutxiago izanen dugu, eta 250 metro tresla euki beharrean, bit erdi baizik ez ditugula izanen, baina izokinak 0,02 mikrotesla ere sentitzen duela. Beraz, zenbait kilometrora ere jadanik sentituko du hor badegoela kanpo elektromagnetiko batek. Eta ez dakit izokinak zen nolako jarrera izanen duen. Nola, ze reakzio izanen dute izokinek. Badakigu jadanik neurtu dugulako San Franciscoko gaiztakak horrelako kableak gurutzatu behar izan dituenean bere bidea aurkituko duela, baina berantarekin, eta halako animalientzat beranta hartzea arazo bat izaten da. Beraz, eragina begibistakoa da. Proposatu genuen errepidetik egin zezatela, baina kableak pareka ezarri beharrean eta bi perturbazio eduki beharrean, kable guztiak bateratzea perturbazio gutxiago sortzeko, eta abokatuak, enpresaren abokatuak esan zuen, aski dugu horrela egitea. Eta epaileak ere baiezkoa eman zien. Baina estatuaren eta RT-ren arteko tratua jadanik izenpetua izan. Bada gaiztaka, badira arraiak eta marratzoak, zetazeoak, tortokak eta krustazeoak ere oso sentiberak direnak kanpo elektromagnetikoekin. Erwan eta surflariek
hitz egin nahi dute, baina oraindik ez, Paul estatu batuar eta kanadiarra da, eta badakizu ere baditugu arazoak leku guztietan, baina uste dut Kanadan nola gertatzen dira gauzak izokinekin. Izokinen egoera oso kezkagarria da. Bertako izokinak asko kaltetua izan da bereziki izokin hazkuntza plantekin. Eta adibidez Alaskan dagoen izokina osasun hobean dagoela, non izokinen hazkuntza debekatua baita. Eta hazkuntza horren arazoa da virusak eta gaixotasunak transmititzen direla eta itsas zorriak ere pasatzen dira domestikoetatik gero itsasoko izokin basatietara, eta beraz asko hiltzen dira, eta Atlantikoko izokina oso exotikoa da Pazifikoan, ez du deus egitekorik Pazifikoan. Hori litzateke piraña batzuk hartzea bezala, eta Frantziako erreka batean ezartzea bezala, hori krimen bat litzateke. Baina nola izokinen industriak 3.000 milioi sortzen dituen, orduan uzten ditugu nahi duten egiten. Ingurumenaren kontrako krimena da. Krimenetako bat. Est-ce que Lamia, tu veux ajouter quelque chose? Lamia, zerbait gehitu nahi? Concernant, pour en revenir à ici, vous éclairer sur ce qui se passait en Colombie. Hemen gertatzen denari itzulita, kezkatuta zaude, itsasoko espezieen gain izan ditzakeen eraginaz. Nik uste dut importantea dela izokina ikur bat da, zetazeoak bezala. Nik uste dut importantea dela ikur horiek erabiltzea jendeak argitzeko enbasadoreak dira espezie hauek. Eta proiektu guzti horiek espezie horren gainean duten eragina aipatzea dela modurik onena jendei ulerrarazteko zer gertatzen den. Zeren gu hasi ginelarik eolikoen aurka borrokatzen itsasoan asko kritikatu gintuzten. Eta gu ginen egia esan gobernuzkanpoko erakunde haundi bakarra horren kontra borrokatzen zena eta jendeak ez zuen ulertzen. Baina GKE guzti horien erantzukizuna oso handia da, zeren horrelako proiektuetan oposizio bakarrak arrantzaleen gandik edo biztanleen galdik heldu direlarik, ikusten dutelarik, etxea galduko dutela edo arrantzaleek arrantza eremuak galduko dituztela, esaten dute, jende horrek bere interesak defendatzen ditu, eta baina importanteago da ingurumena, baina Sea Shepherd bezalako elkarte batek erraten duelarik, baina hau ez da posibli. Guri ezin digute aurpegiratu gure interesa defendatuko dugula, zeren gure interes bakarra da bizidunak. Eta
gu borroka horretan sartu ginenean, frantses estatua oso kezkatua zegoen, zeren esan ziguten, baina zuek orain zer, arrantzaleen alde zaudete, zeren arrantzale batzu proiektu horren kontra zauden, eta gustatzen ginen, gu gure kursorea ez da ekitea nor dagoen proiektu horren kontra, baizik eta zerk egingo dion kalte itsasoari. Eta horren arabera erabakiko dugu, ea borrokan sartzen garen edo ez. Eta nik uste dut oso importantea dela jendeak orokorrean ikustea zelako zepoa den biziduna sakrifikatzearekin ingurumenaren izenean. Eta klimaren erregulazioan asko egiten baitute espezie guzti horiek. Eta gauza asko suntsitu ditugu jadanik. Eta esan beharrean, orain, gozen, zerbait egitera, nik uste dut hau beste akats bat gehiago litzateke, eta ez dugu zepo horretan erori behar. Bestela, atzera egin ezineko puntu batera iritsiko gara, eta ikusita Frantzia zenbat horrelako proiektu dauden oso kezkagarria da. Uste dut hor badaukagula erronka nagusi bat, uste duguna baino nagusiagoa. Mil esker, Lamia, noski, lau eragin aipatu zenituen eta bi oraindikan geratzen zaizkizu aipatzeko, hor eta gero surflariari pasatuko diogu hitza, uainei buruz hitz egingo digu, beraz beste bi eraginak, beraz beste bi inpaktuak edo eraginak, lehenik biztanle bezala, gure osasunean izango dugun eraginak kezkatzen gaituela, baina Bizkaiko golkoa edo Gaskoinako golkoa oso leku importantea dela, zeren espezie askok leku hori erabiltzen badute migratzeko edo ugaltzeko. Gure gainean inpaktu bat izanen du, baina itsasoko biztanle guztiek ere jasango dituzte eragin horiek. Beraz, bat litzateke kable horiek sortuko duten berotasuna sedimentuetan temperatura igoera bat izan daiteke gehienez 3,9 gradukoa, 30 zentimetrotan beraz, bertan finkatua dauden espezie guzti horiek zuzenean biziko dute temperatura aldaketa horiek. Mugikorragoak diren espeziek, behar bada ez zain zuzenean, baina modu bat ero bestela zeharka haiek ere jasango dute aldaketa hori. Hori zen, hirugarrena eta azkena litzateke kutsadura akustikoa, zetazioentzat oso importantea da. Zein izango da lan guzti horiek sortuko duten arrabotsak kableak ezartzeko, baina baita ere gero ustiak eta denboran itsasoko ugaztunek asko komunikatzen dute soinuaren bidez, eta beraz horrek dudarik gabe aztoratuko ditu zetazio guztiak obra denboran eta gero ustiak eta denboran baita ere eragin handiak izanen dira eta estresa elikatzeko gaitasuna ere kaltetuak izan daitezke ezoiko soinu horiengatik. Erwan, orain surfa aipatuko dugu. Orain, serioski, bioanistasuna zaritu gara, eta orain hidroanistasuna aipatzen dugu. Uainak ez dira bakarrik surflarien kezka, eta
eskubidea duzu erantzuteko surfei, noski surfriderrek ez ditu surflari guztiak ordezkatzen zu bretoia zara, eta surfa unibertsala. Bueno, Polek surflari lagun asko ditu, ez da surfen kontrakoa, surflariak, txantxetan ari naiz, Surfrider fundazioa zari ginen, eta gu badugu hemen surflari bat, eta gainera uainak bereziki aztertzen ditu, ni Bretañatik nator, surflaria da, uainak asko maite ditut, asko maite dut bidaiatzea, eta bidaiatzean ikusten dut leku baten edo bestean uainak ez zirela berdinak, uain bakoitzak baduela nortasun berezi bat, modu berezi bat izateko. Eta ohartzen gara, uain asko mehatxatuta daudela, garapen, zera gizakien garapenarengatik edo kutsadurarengatik. Eta beraz, lagun batzuekin, Franz Hidrodiversite elkartea sortu dugu, uainak babesteko helburuarekin, zeren Frantzian badugu aniztasun handia uainen aldetik, eta askotan mehatxatuta daude, eta uainan, Bretañan, uain erreserba bat sortu dugu, eta galdetuko diazu, segurenik zer den hidroanistasuna, eta uain batzuk sailkarazi edo babestu dituzu. Quiberon ugartean hor eremu bat sortu dugu nun udaletxeek engaiamendu hartzen duten uainak babesteko eraikuntzarik ez egiteko. Duela urte batzuk hartu zen halako erabaki bat, Frantzian bakarra da halako gauza, uainak ezagutzen ditugu, bioaniztasuna hobeki ezagutzen du, badakigu zer den, bizidun guztiak ordezkatzen ditu, eta hidroaniztasuna da, urak arditzakeen forma guztiak, ur jauzi bat, erreka bat, eta ozeanoetan, itsasoan, elementu dinamikoena, uainak dira, batzuk korralean, koral gainean hausten dira, beste batzuk ondarrean, beste batzuk haitzetan, aniztasuna handia dago, eta uain horretan ekosistema bereziak daude, animalia asko, ehizarako teknika batzuk, eta garatu dituzte bereziki uainetan, orkek, adibidez, edo marrazo batzuek, adibidez, garatu dituzte teknika bereziak uainetan ehizatzeko. Badakigu, ondarra arrotzean, elikagaiak ateratzen direla, arrain txiki batzuentzat, eta surflariek hori pixkanaka ikusten dute, hori surfaren parte da. Ez da bakarrik lerratzea, ekosistema biziduna da, eta horregatik gu hor gaude hidroanistasuna babesteko, eta ikusten dugu gero eta mehatxu handiagoak daudela uainen gainean. Beraz, horre poli pasatuko nioke hitza berriz, ez dakizu surfa praktikatzen duzun, edo gaztetan praktikatu duzun, eta hidroanistasun kontzeptu horretaz zer diozu. Uainak ez dira bakarrik lerratzeko elementu bat, paisaian eta eragina duen zerbait da. Well, that's right. I mean, the surf is part of an ecosystem that affects all species. The surf, what is that? The surf. Ah, bai, noski, uainak ekosistemaren parte dira, eta horretan bizi dira hainbat espezie. Bai, surfa praktikatu dut, 60etan, eta nun, Kalifornian, Hawaiian, bai, longboard batekin. Baina surflari laguna baitut, Kelly Slater oso laguna da, eta segur naiz Kelly Slaterrek ez lukeela horrelako proiektu bat babestuko. Uste dut, surflari orok afinitate bat baldin badu itsasoarekin, aniztasunarekin eta espezie guztiekin, hori itsasoa babestu behar du. Beraz, 8 minutu gelditzen zaizkigu, ez dakitu luzatzeko aukera izanen dugun. Aukera izanen dugu galdera batzuk hartzeko, ez da?
Ez, galderarik ez? Est-ce que Aurore peut-être Aurore, est-ce qu'on avait tout dit sur les baleines? dena esan dugu, balei buruz. Je sais pas si t'en souviens, Ez dakit Lamia gogoratzen duzun. Hasieran zerbait esan zenuen, errandidazu, ez baditugu baleak babesten ez dugu besterik babestuko zetatzeoek, hartz polarrak bezala oso espezie ikurrak dira, hain popularrak dira, nun Sea-Shepherden estrategia hori da, ez? Ikur horiek babestea, nire elkartea Baleine sous Gravillon deitzen da, baleak gutxi aipatu ditugu, hemen baleak pasatzen dira, hemen horretaz hitz batzuk, izurdeak ere badaude, ere. Aurore, zu hasiko zara eta Lamia atzetik. Bai, hemen kableak izango diren eremu horretan, hogeita hamasei ugaztun espezie daude, fokak, baleak, izurdeak, emblematikoenak hemen izurdeak dira. Kantauri itsasoan ezaguna baita, eta Sea-Shepherd eskertu behar dut horien alde egindako borrokarentzat eta egin duten komunikazioarentzat. Baina, badira, ugaztun handiagoak, balea balea arrunta, xibarta balea ere bai, ez dira bakarrik beste itsaso batzuetan migratzaileak dira eta hemen Kantauri itsasoan ibiltzen dira elikatzeko bereziki Cabretoneko kainona zera kostaldetik ibiltzen dira eta arriskuen daude, bai noski eragina sentituko dutela, zeren Lamiak erranduen bezala. Horiek elikatze katearen azken kate begia dira, beraz edozein gauzak eragina du horiengan. Beraz, baleak. Non, mais effectivement, nous, on défend beraz, bai, guk itsasoa orokorrean babesten dugu, dortokak noski, baina dortokek badute simpatia kapital oso handia, gero baditugu izurdeak eta baleak eta modu oso irrazionalean hierarkizatu ditugu espezie horiek, baina oso modu pragmatikoan animalia horiek azkarki hunkitzen dute jendeen bihotza, eta orduan horiek erabiltzen ditugu jendeari mezuak pasarazteko. Hori da izurdeekin egin dugun kanpaina bat, sigarelarik izurde hilak hiri bateko kaleetan ezartzen jendea sentsibilizatzeko. Horrek eragin handia izan du, handiagoa izan du, esatea baino, badakizue, hemen legatza gehiegi arrantzatzen da. Halako jendeak askotan ez du ulertzen zer gertatzen den, zer eragin izan dezakeen, eta nik uste dut gauzak oso konkretuki azaltzea, zer eragin izan ditzaketen gauzak animalien gainean, nik uste hori dela modurik eraginkorrena jendeari gauza azaltzeko, zeren azken finean klima aldaketa eta karbono aztarna eta aipatzen direnean, azken finean biziaz ari gara. Horregaitik borrokatzen ari gara. Eta biziaren suntxiketa oso konkretuki adierazten batugu, eta bereziki asko hunkitzen gaituten espezie horien desagerpena konkretuki azaltzen badugu, hori da biderik eraginkorrena. Eta horregaitik gauza guzti horiek oso modu konkretuan azaldu behar ditugu,
voilà, ce que tu expliques, Philippe, Eta hori da, c'est très Filipek important. azaltzen duena ere oso importantea da. Voilà. Et puis, effectivement, j'ai toujours dit que si on n'arrive pas à épargner une Eta espèce aussi ez badugu charismatique que les lortzen baleines, balea c'est juste un bezalako indicateur sur le fait espezie qu'on hain sauvera rien karismatikoa d'autre dans babesten, l'océan, ez qu'on dugu sauvera la besterik baleine. zainduko, Quand eta on nous ez dugu demande geure oublier burua ere un babestuko. monde sans baleine, Balearik c'est vrai que gabeko ça serait triste, mundu bat mais oso tristea finalement, litzateke, au bai, quotidien, ce noski, serait quoi l'impact sur nous? baina Je gure veux dire, gainean en fait, zer vous eragin n'aurez izango pas lukete. un monde sans baleine, Luke, c'est un monde sans nous. balearik C'est un monde gabeko sans nous, mundua da, gu puisque gabeko mundu si on bat, sauve pas les baleines, on sauve baleak rien ez d'autre. baditugu C'est aussi en babesten, armement, donc c'est qui est salbatzen, voilà, ez dugu on est gure burua complètement lié salbatuko, à erabat leur destin, et ça, lotuta il faut vraiment gaude pas s'en baleen patuari edo etorkizunari. Alors on s'approche de la fin de cette Beraz, première mi-temps, lehen enfin, zati pour honen avoir un bon petit verre bukaeratik d'eau hurbiltzen fraîche. gara, Peut-être avant ça, et avant de prendre les questions du public, je eta vous confirme que c'est possible. galderak izango dira J'ai envie gero, de poser deux dernières galderetarako questions en txanda forme bat, de, pas de taquinerie, eta mais à Paul et à galdera Damien, qui font pare le bat contrôle là. egingo C'est quelle est la nizueke, question qu'on n'a pas zein da, abordée, my mistake, zera, dans cette aipatu première ez table ronde sur dugun l'océan. gaia, lehenengo Paul, à un zati moment, honetan, c'est le moment de le Pol dire iduritzen pour ce bazaizu dernier. zerbait eskaz Et dela, l'autre question, c'est orain quelle da est, à momentua, l'inverse, la question eta bestalde, qu'on vous zein pose da, tout le temps et qui vous etengabe agace. egiten dizuten Peut-être que galdera chacun répond eta d'une astoratzen zaituena. Question that wasn't asked, and is there a question that you could ask you without the technology? What pisses you off the most? About questions, of course. I think the question that Ba, probably annoys me uste the dut most gehien Je pense que la question astoratzen qui me nauen demande le plus galdera is people saying, well, what can I do? dela jendeak C'est galde les gens qui egiten disent, duelarik, qu'est-ce que je baina peux faire? zer egin You dezaket. know, and people feel that Jendeak they don't have anything that they can do to actually make a difference. uste Les du gens ont un ezin sentiment duela ezer d'impuissance, egin. ils ont l'impression qu'ils ne peuvent rien faire pour Uste faire du la différence. jendeak ezin And I duela can understand how hori that ezer can be a egin. dilemma. Je peux Eta comprendre ulert que dezaket ce soit hori un dilemme, dilema bat izan But daitekela, really what you have to do is first understand what is the baina lehenik ocean, egin dezakezuen gauza da ulertzea that zer den it's your life itsasoa. support system. que Gure c'est le bizi système qui euskarria maintient la vie dela, possible sur cette planète. You don't exist without it. eta ez ginateke bizirik egongo You ura gabe. exercise anything you're passionate about. Eta zein izan ere zuen pasioa emazue horren izenean. Avec du courage, Ausardia, irudipenarekin, pour faire la différence. hori, diferentziaren bat Using egiteko. your particular skills and abilities, Ça veut dire Zure utiliser vos propres capacités, vos gaitasun, talents personnels that's the way talentuak you know how. de la meilleure erabili façon, ahal que vous duzuen sachiez faire, modurik c'est que vous savez le onenean. And that can be education, Et Hori ça peut izan être à daiteke travers l'éducation, hezkuntzaren if you're a bidetik, lawyer, legegintzaren bidetik, legislation, legislation, or activism. edo ekintzaile All- izanez. You know, the strength of an ecosystem is in diversity. en fait, la force d'un Ekosistema baten elle est dans sa indarra diversité. bere anistasunean dago, Is in eta diversity. Et la force d'un mouvement, mugimendu elle est batentzat aussi dans gauza sa bera diversité. gertatzen da. So all working together, that's how we can make a difference. Donc, en Eta travaillant beraz, tous denok ensemble, c'est comme ça qu'on elgarrekin fera la lortuko différence. dugu. And what I actually tell children all the time is to look at it this way. Askotan aurrei erraten diet gauzak onela irudikatzea. La façon suivante. We're all on this incredible spaceship on a boat Denok around the espazio Milky Way. untzi batean gaude, Tous, sur un vaisseau esne spatial qui est bidean en train de barrena, voyager à travers la Voie lactée. And every spaceship has a life support eta system. espazio untzi guztiak badu funtzionatzen laguntzen duen sistema bat. Eta horrek ematen digu behar dugun guztia, arnasten dugun airea, hondakinen kudeak eta janaria, And that life support system is maintained eta and operated by a crew makinaria of guzti hori ingeniariek dute mantentzen. Grâce à un équipage de mécanos, d'ingénieurs. They keep everything running. Et c'est- Haiek c'est dute l'équipage qui makina hori And we humans, we're ibilarazten. not engineers. Et nous, Baina les gu humains, on fait gizakiok partie ez gara des équipages ingeniariak. mécanos. We're passengers and we're having a lovely Gu time bidaiaria amusing gara ourselves eta denbora Nous, osoa les pasatzen passagers, dugu on passe notre ongi pasatzen. and pretending we're the most important Eta species on the planet. uste dugu gu garela espezierik garrantzitsuena. But what we are doing is we're killing Baina the engineer. gu egiten ari garena da ingeniaria kiltzen ari garela. Every engineer you kill weakens the Eta machinery. ingeniari bakarra hiltzen duzunean orduan makineria hori ahultzen If you take duzu. out enough, the machinery begins to fall apart. Et si Eta vous en bat tuez baino trop, gehiago alors, hiltzen le baduzue système orduan makineria
Egia geldituko da. Ez dugu planetarik, mikrobiorik, arrainik, erlerik, zuaitzik gabe. Gu gabe guzti horiek bizi dira, baina gu haiek gabe ez. Eta gure ardura da espezie guzti horiekin batera harmonian bizitzen ikastea. Zeren, hemen gu bizi gara planeta honetan haiek baimentzen digutelako. Alors, on est déjà à 2 minutes dans les prolongations. Ja, 2 minutuko beranta daukagu, galderaren bat badago? Pas de questions? Galderarik ez? Ah si. Bai? Ba ez. Il va falloir parler fort. Bon. Moi, en attendant que comment dire, que d'éventuelles questions arrivent. Galdera bat agertu artean, Poli galdetuko nioke ea aurre ikusi duen frantsesa ikastea hauetako batean. Bai, gauza asko, asmo asko ditut eta hori da bat. Eta ze lehentasun maila ematen diozu. Bueno, ekintzailetzaren ondotik etorriko da. Polentzat zailago da frantsesa ikastea balea izaren kontrako kanpaina bat montatzea baino. Mila esker, Lamia, hasieran oso ongi azaldu duzu duela urte batzuk ez genuela esperientziarik, ezagutzarik eta orain badakigu gizakiaren aztarna zelakoa den, hori da antropozenoa deritzona, eta Frantzian gertatzen diren gauza guztiekin eta bereziki RTE enpresak dituen proiektuekin nizan izango den gailurrean uste alduzue hori txertatzen alko duzuela albezain bat eragile mugiarazteko eta hor dauden esperientzia modernizazio guzti horiek esalatzeko. Niza aukera ona izango da mezu batzuk pasarazteko, ez dut uste erabaki politiko nabarmenik hartuko denik, baina plataforma garrantzitsua izango da, eta gu bizpahiru hitzaldi prestatzen ari gara aste horretarako. Eta importantea da ikustea ze gertatu den azken hilabeteetan polen atxiloketarekin, non Frantzia oso jardunbide berezia izan baitu bere askapenerako eta modu batera uste dut horrek behartzen gaituela are gehiago egitera eta puntu horretaraino mugitzen garenean, Frantziako diplomazia mailarik altuenean gauzak mugitu badira, Macron presidentea izan da, presidente bakarra, hain zuzenki, hain publikoki hitz egin duena polen askapenaren alde. Beste batzuk ere mugitu dira, baina ez publikoki. Eta Macron presidenteak egin badu, hori da, frantses jendeak presioa ezarri duelako, ez da beste lekuetan halako presiorik izan. Eta polen askapenaz gain, itxaropen mezu bat ere bada hori ikusten dugulako oraindikan gauzasko egiteko daukagula. Frantzia itxaseremuan bigarren herrialdea da eta beraz mehatxu eta erronka handiak dauzkagu bereziki energia inguruan, baina baita ere arrantza gehiegikeriaren inguruan. Eta nik uste dut Frantziak ozeanoaren defendatzailea, handienaren defendatzailea baldin bada, Frantzia bilaka dadila ozeanoaren
defendatzaile handiena. Et juste, j'en profite aussi pour vraiment remercier absolument tout le monde qui s'est mobilisé. On l'a senti, cette mobilisation. Vraiment, ça a fait chaud au cœur. Même au Groenland, on l'a senti aussi. Sur les réseaux, on l'a senti. Quand Paul est revenu en France, on l'a senti. Ça a vraiment fait toute la différence, surtout dans des moments euh, de on se serait senti vraiment très très seul face au rouleau compresseur qu'il y avait derrière, surtout que nous on avait des informations extrêmement inquiétantes sur toute la machinerie qui était déployée derrière pour avoir sa tête. Et c'est vrai que sans votre soutien, ça aurait pas été possible. Donc vraiment, même pour nous, pour Paul et puis pour tous ceux qui se sont battus pour lui, un grand merci. Il y a une standing ovation qui a démarré, mais qui n'a pas contaminé le reste de la salle. Get them in close there and then here, please. You give them thank you. Alors, on va faire une petite photo. Et en attendant qu'on fasse la photo, est-ce que j'avais encore une question rigolote à propos de football? Je ne sais pas si Paul aime le football, soccer. Paul, futbola gustatzen zaizu? Ez. What do you like? Zer gustatzen zaizu futbola baino gehiago? Like everything more. Edo zer gauza futbola baino gehiago? Like what? Well, scuba diving, swimming. Adibidez, Surf. bai, surfa edo itsasoan ibiltzea, nabigatzea. Il faudra que tu reviennes ici pour faire Onera une photo itzuli sur beharko duzu surfa praktikatzera. Tu ferais des heureux. Oui, d'accord. Ok. Alors on va faire une Beno, petite photo de azken argazki bat denok batera eta Lors du premier lehenengo échange, on a zatian pu parler de itsasoaz Et, aritu nous gara sommes eta réunis, là maintenant pour parler de orain la Terre, lehorraz l'écosystème eta terrestre. lurreko J'ai la ekosistemez chance arituko d'avoir gara. à côté de moi, Hemen plusieurs hainbat intervenants et izelari intervenantes de ditut, qualité. kalitatezkoak Donc, denak, Philippe, je vais mena commencer lehenik par toi, Philippe, peux-tu te présenter zure et burua nous dire ce aurkeztuko que tu duzu. fais? Bonjour, Bai, je suis Philippe Barr je suis deitzen naiz. fondateur d'un écosystème qui s'appelle Darwin Darwin, izeneko qui est né ekosistema à bat Bordeaux. sortu dut, Bordelen dago, qui eta œuvre sur, on va dire, la horrek transition gizartearen sociétale, trantsizioaz différents niveaux. zera, lan egiten du. Trantsizioaren inguruan, Bonjour à toutes et tous, donc je suis Thomas Thomas Braille, le Braille fondateur naiz. du groupe national de surveillance des Zuhaitzen zaintzako Est-ce que je talde peux nazionala, expliquer esango ça diguzu pour zer que den ça zehazki soit talde arbres. hori. J'avoue que c'est un peu court. Le groupe Bai, national de surveillance des arbres, zuhaitzen zaintza c'est une talde association qui a été nazionala, fondée après, orain dela 5 bost ans, urte sortu suite à genuen, un abattage, dans ma nire ville, où je commençais à hirian m'approcher zuhaitz dedans, asko et de moztu là, j'ai créé un zituztenetik, groupe eta associatif, et j'ai créé donc beraz fondé le talde groupe hori national de surveillance des sortu arbres. nuen. C'est 70 Orain observateurs 70 aujourd'hui, ordezkaritza répartis en ditugu France. Frantzian zehar. C'est du juridique, Bueno, c'est du pédagogique, pedagogia lana, c'est du culturel, juridikoa egiten dugu, eta baditugu D'ailleurs, il est dans la salle, kategoriak il y a edo un urtsintxa batzuk badago bat hemen nunbait gela honetan, zuhaitzetan zintzilik egoten diren horiek, sadik, non dago, hortxe, Il est où, Sadik? non dago, sadik, Il est uste dut sorti. Ouais, atera il a dela, mangé quelques joan da noisettes, il va revenir. urraki atera da. Tania. Tania, Bonjour. C'est allumé? Non, c'est pas allumé. Ok. Bonjour à toutes et à tous. egunon, hementxe dago, gure urtsintxa. Bonjour à toutes et à tous. Egunon guztioi, Merci, mila esker pour gomitaturik. l'invitation.
Tania Pasef deitzen naiz, ikerlea zaintzan ari naiz eta ingurumena ere jorratzen dut, eta zientzialari errebeldeen taldekoa naiz. Bonjour, je suis Yves Emo, Yves Emo, Evo Concept izeneko enpresaren sortzailea eta konpentsazio eta zaharberritze ekologikoan berezitua gara. Merci à tout le monde. Mila esker guztioi. Alors, comme vous l'avez écouté lors Beraz, du précédent aurreko échange, solasaldian, Paul Watson et Lamia disaient Paul que Watsonek eta effectivement, Taniak si l'océan zioeten, meurt, ozeanoa nous hiltzen bazela, bagu ere hiltzen ginela, eta gauza bera errandetzakegu lurreko ekosistemez. Ikerlariek orain dela zenbait urte hasi dira kontzeptu bat aipatzen, One Health izenekoa, ingurumenaren, animalien eta gizakien osasuna oso lotuak direlako. Bai, One Health kontzeptu horrek, gehienetan animalien, landaren osasuna aipatzen da, baina gu gizakiok ere animaliak gara. Beraz, lehen Lamiak oso ongi lehen erraten zuen, gaur egun, krisi hirukoitza dugu, bioanistasunarena, klimarena eta gero kutsadurarena, kimikoa eta plastikoa. Eta askotan ahazten dugu bioanistasuna beste krisi horien biktima dela, baina bereziki hor dago aterabidea, krisi horietarako aterabidea, eta gehienetan baztertzen dugu. Planetaren testu ingurua dela eta kontuan izan behar da kutsadurak direla gaur egun munduan dagoen heriotz arrazoirik nagusia. Epidemia kardiobaskularrak ditugu, eritasun kronikoak. Polek lehen esan du, gizadiaren minbizia garela, baina guk ere minbiziak jasaten ditugu, zoritxarrez gero eta gehiago planetan zehar, eta badakigu krisi hirukoitz horren ondorio direla. Beraz, etengabe, jasaten ditugu halako esposizioak, izan fisikoak, kimikoak, biologikoak, eta gaur egun RTE-ren proiektu horrekin hainbat elementu jokoan izanen dira, eta gaur zuekin partekatu nahi nukeena da, proiektu horren ebaluaziorik ez dela behar bezala egin hasteko, ez ikusteko ze ondorio izan zezakeen osasunaren gainean. Gizakien osasunean izan dezakeen eraginez ez dugu bat elementurik, ez dugu informaziorik gure buruak segurtatzeko edo proiektu horrek ez duela arriskurik izanen gizakion osasunaren gainean. Beraz, baliteke proiektu horrek beste elementu bat gehitzea, non jadanik baditugun hainbat faktore. Zientifiko hori esposoma deitzen dute, horiek dira gure gainean eragina duten elementu guztiak, eta gaur egun, behar bada, efektu berri horrek, beste ekozoma horri gehituko zaio, eta hor koktel efektu bat sortzen da, jakin gabe zen nolako arriskuak izan daitezken. Behar bada ez da arriskurik izanen, baina behar bada izanen dira arriskuak, gaur egun ez dakigu. Eta zientzialari bezala, eta bereziki osasungintzako lagile bezala, nere burari galdetzen diot, froga aurkeztu beharra alderantziz jokatzen dela. Gaur egun esaten digute, arriskurik ez dagoela, frogarik ez dagoelako. Eta hori modu esperimental bezala aurkezten dute, beraz, ezin dute esan ez dagoela arriskurik, zeren esperimentala baita, lehen aldiz eginte baitute. Konparaketa txikintxo bat egingo badugu korrente jarraikiko beste linea bat horrela ezarri zen
Loire-Atlantik eskualdean Frantzian, eskola baten inguruan, eta eta ingurune horretan minbizi pediatrikoen kluster bat dago. Ez du erran nahi batak bestearekin lotura duela baita ezpada, baina baliteke hasteko elementu hori beste espozoma bati gehitu zaiola, pestizidekin edo behar bezalako uraren irenstearekin. Ez dut erran nahi hor dagoela arrazoia, baina baliteke elementu horrek horrelako eritasunen sorreran parte hartzea. Gaur egun dakiguna da, ez dakiguna. Gauza da, jakitea ea nahi aldugun proba hori gure gorputzen gainean egitea. Eta gaur egun, zientzialari bezala, erantzunik ez dut. Erantzuna ez da existitzen, eta hori da transmititu nahi nukeen mezua. Leku ez ezagunean sartzen ari gara, eta norbaitek nahi aldu test hori egin bere gainean, ez dut uste inork baietz erantzungo duenik, proiektua daraman enpresa horrek ahalduen guztia egiten du jendea lasaitzeko, baina gaur egun ez dakigu ezer. Ekosistemen osasunaz ari garenean, bizidunez ari gara, eta baita ere zuhaitzez ari gara, eta orain Tomari errango diot, galdetuko diot, zer da osasun onean dagoen zuhaitz bat, zer da osasun onean dagoen oian bat, eta ze erronka dago gaur egun Frantzian horren inguruan. Ezin dugu itsasoa aipatu, oianak aipatu gabe, dena elkarrekin dabil, hostoak lurrera edortzen direnean, eta gero erreketara pasatzen direnean, hostoak hartzekotan bakarrik adibide gisa, fosforoa eta nitrogenoa daramate, gero urean, eta itsasoa elikatzen dute guzti horiek. Dena lotuta dago, ezin dira oianak eta itsasoa bereiz ikusi. Egia da, askotan pixka bat pizua da, badirudi oso mezu ezkorrak ematen ari garela mintzaldietan, eta egia da batzutan jendeak zailtasuna ditura mintzaldietara joateko horregaitik, baina angelismoa alde batera utzi behar dugu. Angelismo gehiegikeriagatik askotan iduritzen zaigu hortik ateratzen garela aterabideekin, baina ez da egia. Barkatu, zera, nahi nizueke esperantza bezu bat eman, baina gauza da denek elgarrekin ezakegula zerbait, eta UNESCOn gauza bera esan dut. Gaur egun hemen daramatzagun mezuak hemen izelari guztiok, mezu hori gero zuek ez baduzu zabaltzen, eta bakarrik esaten zu, jende horiek ongi mintzatu dira, eta ez baduzue horrekin deus egiten, ez dugu lortuko. Beraz hemen jende asko dago, zabalezazue mezu hori gure aurrentzako. Eta bigarren gauza, zera, uhin elektromagnetikoak aipatzen dira, jende gutxik jorratzen du gai hori, nik horren inguruan lan egiten dut, zuhaitz batek ere baduzer ikustekorik uhin elektromagnetikoekin. Zera, hazi bat ez da garatuko, korapilo teluriko batean baldin badago ez da haziko. Orduan, ohar zaitezte, horrelako linea bat alako uhin elektromatiko indartsuekin eragin handia izan dezake. Arbolak, orduan alako uhinak dituztelarik gaizki garatzen dira, edo azkarregi igotzen dira eta gero akitzen dira, edo beste batzuk alderantziz alde batera igotzen dira, edo bestera, edo batzu txikiegiak dira, edo batzuk erabat okerrak dira, eta nik hori egunero ikusten dut, bezero batzuenean han egiten dudalarik. Esaten diate, duela 10 urte landatu dugula, baina ez da garatzen. Eta ni badut laser antena bat, zientzialari garatutako tresna bada,
eta adibidez ura bilatzeko ere gauza bera da. Uhin elektromagnetikoak erabiltzen dira, lurra arroken kontra jotzean orduan zera uhin elektromagnetikoak sortzen ditu, eta lehen urritzarekin sekatzen genituen uhain horiek, orain tresnak garatuagoekin, baina zuhaitz horiek alako uhinak jasaten badituzte, gure oianak ez dira osasun honean izanen. Orduan, horren kontzientzia behar dugu. Elektromagnetismo hori ez da ona. Eta ez naiz telefonoaren kontrako kolektiboetan, zeren gaur egun tresna hori gabe ezingo genuke komunikatu. Bai, ez dira batere onak, baina behar bezala erabiltzen baitugu bagaitzerdi. Eta importantea da, zuek denok kontuan hartzea begetalek ere uhin elektromagnetikoak ere jasaten dituztela. Eta uhin elektromagnetikoak ez dira arrisku bakarra Frantziako zuhaitz eta oianentzat landetan bizi izan dugu 2022an izan diren sute handiekin Tête de Bûche eskualdean. Harrigarria da ze azkar galdezakegun gure ondare begetalaren zati handi bat, eta orain Filip, zuk ber oianeztatze edo landatze programa bat eraman duzu. Bai, lotura egingo nuke Tomak oraintxe erranduenarekin. Ni Arkasongo badian handitu naiz, eta badugu etxetxo bat oianean. Ez dago elektrizitaterik, ura zera putzu batean hartzen dugu. Eta, biztan da, telefono sarerik ez zaigu iristen. Uhin elektromagnetiko horiek ez zaizkigu iristen. Eta frogatzeko, pixka bat edo erakusteko zer eragin duten uhin horiek bai landaretan, baita gizakiotan, nik lo egiteko zailtasunak izaten ditut gehienetan, hirian bizi naiz, zuek bezalako etxeetan, eta gutxi lo egiten dut, 3-4 ordu gutxi gara bera, gau bakoitz. Eta etxola horretan, oianean, 8, 9 eta batzutan 12 ordu ere lo egiten dituen, eta oso ongi. Eta noski, ez zegoen uhin elektromagnetikorik bertan. Eta kontua da, sutea izan dela, aipatutako sutea. Zoritxarrez, etxolak salbatu dituzte suhiltzaileek, baina oiana ez. Zoritxarrez diot, zeren legeak behartzen ditu suhiltzaileak lehenik ondasun materialak babestera ingurunea babestea baino. Ni nahiago nukeen etxola erretzea, baina oiana ez. Eta orain, hirian bezala, telefonoa erabilezakegu, baina ez dugu hain ongilo egiten. Ni hori da eman dezakedan likukotasuna, uhin horiek loan eragin handia dute, eta loa oso garrantzitsua da osasunarentzat. Eta kable guztiak eta horrelakoek noski eragin ezkorra dutela gure osasunean. Behar ditugu, biztan da, zeren geure burua behartu dugu horiek erabiltzera, baina begibistakoa da kaltegarriak direla. Eta beraz, hazi zaharren kontserbatorio bat sortu dugu, oian puskatxo bat berreskuratu dugu, Latest eta Arkasonen artean, 18. Mendeko prototipoa da, oian hori desagertzera zioan espekulazio imobiliarioa gatik. Lortu dugu
ez zedila golf eta igerilekuko etxen leku bat bilaka. 19. mende hasieran oso gutxi ustiatua izan zen, bioanistasun eta genetika botaniko izugarria du. Oiantxo horrek era orotako zuhaitzak ditu. Eta sute handi hori izan denean, hor aurkitu dugu behintzat hazi zaharren biltegi bat eta geroztik kontserbatorio bilakatu dugu. Lehenik erreak izan diren leku horiek berlandatzeko, badakigu suteak hala ere batzutan berroneratzerako onak izan daitezkela, baina zoritxarrez. Horretaz gain, suntxiketa areagotu dugu, zeren ikusita zuraren prezioa oso gora zegoela momentu horretan, doidoia suak belztutako zuhaitzak ere moztu dituzte masiboki dirua egiteko. Batzuek diote krisi bat dagoenean etekinik ere atera behar dugu, eta batzuk hori egin dute, eta beraz sutearen suntxiketa areagotu egin dute, bereziki Latez de Busseko oian batean, oian kasik primarioa zena, eta hori desagertu da. Eta beraz hor, saiatzen gara oiantxo horrekin aurrera egiten, eta Vegetal Rhapsody mintegiarekin, helburua izanik zuhaitzak berriz landatzea, oian orotarikoa izatea, gaur egun jakin behar da, landetako oiana dela Europan gizakiak landatutako oian handienetako bat, eta bazen garai batean halako gizakiaren balentria erraldoia, baina gaur oso ikuspegi eta planteamendu industrial eta monolitikoarekin, zeren zuhaitz mota bat baizik ez baitugu, eta hori egin da makina handiek zuhaitzak erresago moztu eta bildu ditzaten. Eta ez dira gehiago oianak. Zuhaitz baratzeak dira, zuhaitzak ez ditugu zahartzen uzten, beraz eraikuntzarako eta ez dute balio, gehien bat papera egiteko erabiltzen dira zuhaitz horiek. Gainera, zuhaitzak moztu baino erroak, sustraiak ere atera dituzte lurretik. Horrek nahi du gainera azaleko bioanistasuna kaltetzeaz gain gainera lurpekoa ere kaltetzen dutela. Eta ikusten dugu zer nolako eredu absurdoan gauden, oian gero eta pobreago batean berritzeko zailtasunak dituenak, bioanistasunik ez duena. Eta freskotasunerako babestoki gehiago ez dena, badakigu anistasun genetikoak ere eritasunei aurre egiteko gaitasun handiagoa duela. Ikusten dugu funtsean gure oianak gero eta hauskorragoak direla, eta benetan urgentzia da gaur egun naturari merezi duen lekua itzultzea, zeren izan itsasoan ala lehorrean denetan dena azeptizatu, estandardizatu nahi dugu, eta hori ez da iraunkorra.
Il faut savoir qu'il y Jakin behar a da, de plus en plus gero de eta recherches ikerketa qui sont gehiago menées en egiten dela France qui Frantzian prouvent eta en horiek fait frogatzen dutela cette idée de vouloir planter d'autres essences eh, d'arbres, des espèces qui ne sont pas bertakoak endémiques ez du diren territoire à zuhaitz la base. esentziak Et en fait, landatzeko ideia une hori mauvaise oso idée ideia txarra dela. pour essayer de faire adapter nos Gure forêts à la oianak crise climatique qu'elles klima traversent. Il larrialdiari n'y a rien de egokitzeko. plus puissant qu'un Ez ancien dago arbre. zuhaitz Parce zahar qu'un bat ancien baino arbre connecté par le gauza système mycorhizien à tout l'ensemble de la forêt, plus il est erresistenteagorik, vieux, plus il va être en mesure gero de eta donner zaharragoa des izan, nutriments et aussi orduan une certaine eta forme de savoir, attention, je mets des guillemets, je ne fais pas d'entretien jakinduria moduko bat aux plus jeunes pousses transmititzen pour leur die donner les zuhaitz ressources pour berriei bien grandir. ongi C'est garatzeko. ce que la chercheuse canadienne Suzanne Hori da, Semar Susan appelle des arbres Semar Chaque kanadiarrak arbre ancien qui est sauvé, zuhaitz c'est un edo ama trésor de zuhaitzak deitzen biodiversité dituenak et de sagesse végétale jakinduria qui va vegetalaren vraiment compter à partir de maintenant. Tu parlais de la capacité de régénération de notre transmititzaileak direla système. eta Souhaitons orain Yves, notre Yves médecin de la nature. gure naturaren medikuari emango diot hitza, nola lagundu berazoianak berroneratzen. Très vaste sujet. L'unique et seule façon de régénérer Ekosistema bat l'écosystème, c'est de se- berroneratzeko modurik onena da, pardon. bereziki deus ez egitea. Donc, la meilleure façon de régénérer Ekosistema bat berroneratzeko modurik onena, je travaille. Pardon. horrela, mikroa bai, horrela. Vous m'entendez? Oui. Barkatu. Pardon. Donc, moi, j'interviens très souvent pour Nik des entreprises, askotan comme RTE, RTE, RTF et eta IRDF. GRDF bezalako enpresa handientzat lan egiten dut energia garraiatzen duten enpresentzat eta beren garapen proiektuan ekosistemak unkituko dituztelarik edo habitat batzuk edo espeziak suntsituko dituztenean. Legeak behartzen ditu konpentsazio ekologikoa egitera. Alegia hektarea bat suntsituz gero eskatuko zaio enpresari beste hektarea bat edo gehiago bersortzea. Baina, hor da sistema horren perbertsotasun nagusia habitat bat, adibidez saguzarren habitat bat suntsitzen badugu eta konpentsazio gisa enpresa horiei, RTE edo beste enpresei proposatzen bazaie zera artoa egin duten lur batzuk proposatzen badizkiete, noski horrek ez du funtzionatuko. Beraz, sistema oso zinikoa dugu, non, zoritxarrez, ingeniaritza ekologikoa edo vegetala egiten duten jendeak, nik bezala, askotan pasagara lurraldearen sortzaile edo antolatzaile izatetik trampa egile izatera pasatu gara. Beraz, Tomak erraten zuen bezala, jende guztiaren beharra dugu kalteak albezena murrizteko eta existitzen dena ez ordeztu behar izateko. Je me permets juste de rebondir sur, en fait, vous savez, il y a une chose qui s'appelle la séquence ERC, Bada éviter, réduire, ERC sekuentzia saiestu lehenik, murriztu eta konpentsatu. Ezin dugu galdu den zerbait konpentsatu. Hori gezurra da, hori ezin da. Suntsitzen duguna galdua da. Planeta luzatu edo handituko bagenu, bai, baina leku bat, suntsitzen duzuenean ezin duzue beste leku batean birsortu. Eta ezegune bat denean, ezeguneek milaka urteetan garatzen dira. Eta gizakiak ezin du halakori berri sortu. Eta lehenik gizakiak humiltasuna behar du. Ezin dugu konpentsatu. Konpentsazioaren mito hori deseraiki behar dugu. Tania, Tania, Je voulais rebondir sur
Bai, beno, lagunek hemen esan dutenari jarrikiz, gero eta pertsona gehiago dira sentsibleak. Segurrenik, halako uinak gero eta gehiago dauzkagulako inguruan eta loaren aipatu duzu. Eta egia da, hori izan daiteke sintoma bat, edo neke handi bat, edo nahasmendu kognitiboak, edo gauzetaz gogoratzeko zailtasunak. Eta batzutan hori baino urrunago joan daiteke, zeren minbiziaren zentroak esan du elektromagnetikoek kantzer minbizi sortzaileak izan daitezkeela, leuzemia pediatrikoak agertzen dira halako eraginen ondorioz. Denek daukagu telefono bat, horren kontzientzia izan behar dugu, eta uin horien arazoa da, ez dutela usainik, ez dutela kolorerik, ez ditugu sentitzen. Beraz, ez gara ohartzen. Eta neurtzeko tresnarik ez badugu, ez gara ohartzen horretaz. Lehen esposoma aipatzen izkizuen. Eta metatzen diren elementuak aipatzen izkizuen. Behar bada etxean wifia daukazue, tresna elektriko batzuk piztuak, eta behar bada telefono sarerako antena baten ondoan zarete, eta kartoradio.fr sarean ikusi dezakizun non dauden telefono antenak etxe ondoan. Horrek behar bada esplika ditzake alako sintoma batzuk. Hori gogoan izan behar dugu. Ez du usainik, ez dugu sentitzen, eta biek esan duzue ezin direla konpentsatu galerak. Natura, préserver la nature, c'est une solution pour préserver ce qu'on dit depuis tout à l'heure. La vie, natura zaintzea da, bizia zaintzea, lehorrean edo itsasoan. Eta nik osasungintzako langile bezala, guk konbentzitu nahi zaituztegu behar dugu zuen laguntza eta jendeak ekin behar du. Baina horretarako ulertu behar dugu zergaitik on egiten digun ingurumena, bioanistasuna eta gure osasuna zaintzea, animalia guztiena eta oianena. Badakigu naturan ibiltzeak arteria presioa apaltzen du, lasaitzen gaitu. Burua lasaitzen digu, gorputzare bai, freskotasuna ekartzen du, bero egiten duelarik, eta zoritxarrez gero eta beroago egiten baitu. Kirol jarduera egin dezakegu ere. Alergia arriskuak txikitzen ditu, zeren naturarekin harremanean baldin bazaude, mikrobio, bakteria eta guztiekin harremanean zaude. Askotan beldurtzen gaituzte bakteria horiek, esan digutelako bakteriak arriskutsuak direlako, baina 100 bakteriatik 4 baizik ez dira patogenoak, 4 baizik. Beste 186 gure onerako daude hor. Beraz, egon behar dugu bakteria horiekin harremanen, zeren gure estean, gure larruan, baditugu mikrobiota batzuk, eta mikrobiota horiek dira bakteria kolonia batzuk sinbiosian bizi direnak, eta beraz horiek ere zaindu behar ditugu. Eta zoruaren mikrobiotak gurea elikatuko du, beraz naturari lotuta gaude, alde horretatik ere bai, eta gure mikrobiotak ongi daudelari, gure defentsa immunitarioak ere bai. Beraz, guzti hori lotuta dago, ekosistemak zaintzen baditut, nire gorputza ere zaintzen dut. Irudi bat ematearren, bi ikerketa interesgarri ditugu. Uste dut, ez dakit, Kanadan edo Estatu Batuetan egin duten, aipatzen da, angustia ekologikoa garatzen nahi dela, eta gero eta jende gehiago depresioan dagoela angustia ekologiko horrengatik. Ikerketa horrek erakusten du, hobeki jasaten dutenak
angustia hori, aktivistak direla. Orduan, egoistak izan zaitezkete aktivista izanik, zeren aktivista izatea erremedio oso ona da angustia horren aurrean. Gazteentzako, hasteko, oso itxaropentsua da esatea engaiatuz gero hobeki joanen gara, eta Europako beste ikerketa batek erakusten du, baratzea egiten duen jendeak, noski, biologikoa, ahalaz, alegia lurra munkitzen dutena eskuekin, eskularrurik gabe, gutxiago gaixotzen direla, besteak baino, zeren beren eskuak etengabe bakteriekin harremanetan daudelako. Eta oso interesgarria da, noizbenka, horrelako ikerketa lanak edukitzea, engaiatzeko gogoa emateko. Thomas, là, Philippe, il nous parle justement de la joie et du Filipek erraten du ze interesgarria den aktivista izatearekin, zuk ere denbora asko pasatzen duzu zuhaitzetan, gure urtsintxa bezala, aurten asko ibili dira zuhaitzetan. Bueno, asko ditugu gogoan, zuri zer ekartzen dizu zuhaitzetan zintzilik egotea protestatzeko? Beno, uste dut gauza pixka bat deseraikiko dut. Nik errespetu asko dut aktivistatzat beren burua duten pertson, nien naiz aktivista. Ikusi nuen egun batean zuhaitzak suntsitzen ari zera, ni baratze zaina nintzen, eta nire lankide esan diete zuhaitzak mozen ari da, eta simpleki pentsatut, zuhaitzera igotzen banaiz, ez dute moztuko. Bai, nik zuhaitzetan egiten dut, shokekin, beraz, ez dugula jendea baitezpada kutsa batzuetan esatea zu ekologista zara, zu bestea zu musulmana, ez, denak planeta batean gaude, gure itsasontzia da, baina ura sartzen da denetatik, eta berdin zaigu nundik sartzen den ura. Importantea da, jakitea nola eginen dugun ataka horretatik ateratzeko. Ni munduko biztanlea naiz eta ni borrokatzen naiz 6 urteko semea dudalako eta aurrak egiten baditugu gaur egun gero haiek gaizki bizi daitezen. Ez du balio, hobe da aurrik ez egitea horretarako. Hobe da aurrik ez egitea kasu horretan. Barkatu, Hain zuzen, gure aurrak babesteko gauza asko egin dezakegu, ezin dut dena partekatu gaur, baina hasteko beren esposizioak murriztea, eta Tomak eta zuk lehen esan duzuenari jarraikiz, naturarekin lotura egiteko, aurrak naturarekin lotu behar ditugu berriz. Eskola gehienetan kanpoko eremua dena artifizializatua da. Eta orduan bada gauza oso simplea, orduan noski hasieran diru pixka bat kostatzen du, da eremu horiek berriz vegetarizatzea ikusten dut askotan etxeetan, Ibekinen ikusi dugu, etxe oso ederrak daude, eta denak kendu dute, eta harriak ezarri dituzte, eta behartuak dira gero klimatizazioa jartzea bero asko dutelako, eta zuhaitzak utiz gero etxean etzuen hain bero eginen, eta Finlandian esperimentazio bat egin dute, eta eskoletako eta haurtzaindegietako kanpoaldeak vegetalizatu dituzte, ahalbezain bat jarduera kanpoan egitea, eta 2 asteko epean aurren eta helduen mikrobiota larrukoa eta esteetakoa hobetu dira, beraz aurrak eta helduak gutxiago eritzen dira, immunitate hobea daukate, eta zuk erraten zuen bezala, gainera ez gara aktivistak,
baizik eta simpleki qu'on est lié à la onartu nature, behar dugu et naturarekin le fait lotuta qu'on gaudela, le vit eta au hori quotidien, egunerokoan finalement, bizi ça devient la dugulari normalité. naturala bilakatzen da. Gaur Pas normal normala aujourd'hui, ez c'est dena, qu'on est déconnecté de natura cette nature, et qu'en horretatik fait, deslotuta quand on gaudela, un petit peu de boue sur les eta chaussures, ou qu'on a des batzutan gamins qui aurra apprennent de eskolatik l'école itutz avec des zaigularik tâches au genou, belarrez c'est la zikindua catastrophe, edo il faut tout passer à la machine, badirudi c'est tout zikina il faut tout dagoela, faire, ba etc. ez Non, dago c'est bien, zikina. en fait. Oso C'est ongi bien da qu'ils aient mis les mains dans la poche, eskuak c'est bien lurretan qu'ils aient les jartzea, mains dans la bouche, eta pour eskura eramatea ere bai justement être en justuki contact avec cette nature natura qui n'est que horrekin bénéfique harremanetan pour la izateko. Je voudrais juste rajouter Gehitu quelque nahi nuke chose. beste gauza bat, Vous savez, moi j'ai une formation, j'ai un CAP, BEP, j'en ai ni badut baratze zain formakuntza bat, ez dut diplomarik askotan pentsatzen dut, baina zer egiten dut ikasketa handia dituzten jenden ondoan. Baina ni baratze zaina naiz, ikusten dudalarik, gure baratzeak nolakoak diren zenbateraino azeptizatzen ditugun, etxe bat erosten dugularik, zer egiten dugun baratzeekin, zaila da jendeari esplikatzea, baina zure baratzea, zure pertsonalitatearen irudia da. Ezin duzu natura maitatu non zuaitzak forma karratuekin edo borobilekin mozten badituzue. Pentsa ezazue guzti horri. Yves, justuki zu baratzen espezializazera, ehunka baratzeri bizi edo baratze bizi berritu dituzu, ba oso simplea da. Nire haurtzaroan naturan pasatu dut, erreka bazterretan eta oianean, eta nire lanbidea ikasi dudalarik, izan dudan gogo handiena izan da, natura eremutsoak sortzea leku batean edo bestean. Bagero txoriak, intsektuak etor daitezen, bertara oso modu sumean ekosistema txiki batzuk sortzeko, eta nire bezeroak azkenean ohartu dira, bezala belarra moztea, bi astero moztea baino, eta ohartu dira bat-batean burduntziak edo pinpirin pausak edo zeudela bat-batean. Eta azken finean guk ez dugu gauzandirik egitik. Bizidunari lekua utzi dugu, besterik ez. Ez da hori baino komplikatuagoa. Natura ez da komplikatua, begiratu behar da, eta errespetatu. Eta pazientzia pixka batekin funtzionatzen du, berak bakarrik. Beraz, beste behin ere, errespetu kontu bada, beste bizidunei begira. Eta gu azken finean ere bizidun horietakoak gara. Ezin dugu gizakia beste bizidunetatik bereizi, bakteria batetik gatoz denak, eta Darwinek esplikatu digu, denak gizaki bizidun bakar batetik gatozela. Evoluzioak egin du batzu pixka desberdinak dira, eta gaur egun gure evoluzio kulturalak erabat ahantzi duela bilakaera naturala nolakoa den. Eta orduan gizakiak gaur egun uste du beste bizidunak baino handiagoa dela. Beraz, sumetasun pixka batekin ikas dezagun berriro naturarekin lotzen. Philippe, zuek Darwinen desartifizializazioa lantzen duzue naturari leku gehiago emateko? Oui, c'est à une très petite... Bai, oso maila sumean, zeren bordeleko auzo txiki batean egiten baitugu, lehenik saiatu gara
kokatu garen eraikinetan, 1950 hor dauden eraikinetan instalatu gara, berez suntsitu behar zituzten, orain eko-auzoak deitzen dituzte, gehienetan auzo ekonomikoagoak dira, ekologikoak baino, zeren diru gutxiago sartzen baitute hor, baina oso gaizki eginak dira. Eta beraz, eraikin horiek salbatu ditugu, beste batzuek eraikin berriak egin nahi zituztelarik, bertan zementoa eta igeltsoa eta energia gastatzeko eraikin horiek suntsitzeko tresna handiekin, gero berriz energia erabili hori dena kudeatzeko, eta guk azken finean egin duguna da eraikin horiek konpondu. Beraz, lehenengo gauza da, ez dugu gehiago suntsitu behar, gero berriz eraikitzeko. Ez, hori da lehenengo gauza. Oianak eta itsasoak ere babestu behar dira, noski, baina eraiki ditugun gauzak ez ditugu suntsitu behar. Erabili behar ditugu, zeren eraikuntzan sekulako energia xahutzen dugu. Eta dirua ere bai, diru publikoa ere bai, azken finean. Ni segur naiz, Frantzian esaten dute aurrekontuan 40.000 milioi falta direla, eta egiazko hautaketa bat egingo balute eraikuntza planetan, ni segur naiz ekuazio hori konpontzerik badagoela. Eta eraikin horiek zahar berritu eta gero, horien ingurune guztia oso artifizializatua zen, saiatu gara horiek desartifizializatzen. 3 hektarea dauzkagu, 45 hektarearen erdian, hasieran ez zegoen zuaitzik 2007an, eta gaur badugu birika berde bat. Orain berdea inguruan desagertu da, baina guk lortu dugu erdigune horretan leku berde bat sortzen, badugu baratzea egiteko aukera, zuhaitzak landatu ditugu, fruitu ondoak, edo bertako zuhaitz endemikoak, eta horrek funtzionatzen du, nahiko azkar garatzen dira, Tomak erraten du batzutan milaka urte behar dela, baina batzutan naturari uzten diogularik gauzak nahiko azkar aldatzen dira, COVID garaian ikusi dugu, gure pantailetan ikusi ahal izan dugu, non Venezian ura gardena bilakatu zen bat batean, eta izurdeak ibiltzen ziren Venezian. Bizi basatiak bere lekua hartu zuen bat batean, leku askotan. Beraz, uz dezagun natura garatzen, berak badaki gu gabe garatzen. Je voulais juste vous citer Baptiste Morisot, filosofo bat da, asko idazten du naturarekin daukagun harremanaz, eta esaten du bizidunekin diplomazian gaudela, bizidunekin elkar bizitzan gaudela, eta harremanean gaudela. Ez gaudela beste bizidunuen gainetik, eta hori berriz azpimarratu nahi dut, naiz eta nire kideak edanik esan duen. Beraz, Ibek eskaturik, Olivieri eskatuko diot igatzeko beroneratzearen eragile bat zara, azalduko zeiten duzun. Bonjour à tous. Donc, je m'appelle Olivier Trouille. Egunon guztioi, Olivier Trouille naiz, Arpikultur elkartekoa. Bitartekaritza egiten dugu mundu bizidunarekiko, eta momentu batzuk antolatzen ditugu ingurunearekin lotura egiteko, lehen aipatzen zenuen. Oianean ibiliko bagina bezala, eta ostoak pixka bat
baztertu eta urtsintzak ikusiko bagintu bezala, eta guretzat importantea da kontziente izara zelako plazerra ematen digun naturan egoteak. Norberarentzat, baina beste batzuekin gaudelarik ere bai, lagun batzuekin nago eta edertasun horren aurrean, edertasuna gure artean sartzen da eta Arpikultur elkartean halako prozesuak errazten ditugu. Eta gero gauza da jakitea eta orain zer. Egunerokoan, gure etxean, gure kontsumoetan, gure elikaduretan zer egin dezakegu, eta hor ikusten duzue, elikadura bio eta bertako batetik, gauza asko egin dezakegu, etxeko loratikan edo baratzean ere lekua uzten aldiogu bioanistasunei, eta Polek erraten zuen, baina zer egin dezakegu, gauza asko dugu egiteko. Lehenengo gauza da egunero naturaren edertasunaz gozatzea. Polek erraten zuen, ez naiz natura babesteko borrokatzen, ni neu natura naizelako. Eta guk beraz gure elkartean 3 departamentutan gaude, Frantzian 10 bat pertsona gara, eta badago proiektu bat non lori aipatu zenidan, egia da guk herriko etxeetara jotzen dugu hainbat ekintza garatzeko, eta hor proiektu bat daramagu Association Française de Agroforesterie elkartearekin, eta familia batzuei eta baratzezain batzuei aukera ematen dugu gure ingurunearen edertasuna ezagutzeko polinizatzaileen bidetik, erleen bidetik. Eta ikusten dugularik, erle bat, lore baten gainean dagoelarik oso gauza ederra da. Eta gero, galdetuko diogu gure buruari, baina herriko etxean edo udalean zer egin dezakegu gauza horieko betzeko. Beraz, 3 urtez lan egin dugu, 27 herriko etxeetan, bakoitzak 7 hektarea landu ditu horrela, beraz, orotara 200 hektarea landu ditugu, non polinizatzaileak gehiago agertzen diren, eta ondorioz beste gauza asko ere. Beraz, bioanistasunari on egiten dio. Eta holako prozesuak biderka ditzakegu leku guztietan. Eta orduan, hautetsiak, familiak, herriko langileak ere mobiliza ditzakegu horren inguruan. Baliatu nahi nuke ekosistemaz hitz egiten ari girela, lotura bat egiteko, uraren eta lehorraren arteko lotura bat egiteko, eta errekak, ibaiak aipatzeko, hori aipatzen dizuet, zeren denek, gizakiok, ingurumen amnesia bat, amnesia ekologiko bat bizi dugu, ahantzi dugu zer nolako izan daiteke paisaia natural bat, hain antropizatu, hainbeste antropizatu baititugu erdiarotik, eta ibaiak, errekak kanalizatu ditugu, eta horrek arrainen ugalketa zikloa asko kaltetzen du. Eta eskerrak mugimendu bat sortzen ari da, Mouvement de l'Alliance avec le Peuple Castor, haiekin pasa ditugu hainbat denbora ikusteko nola erraz ditzakegun kastor batzuek nola esku hartezaketen horretan, eta ikusi ditugu helduak 3 egunez 6 egitura edo sortu ditugu kastorrentzako, eta 3 egunez gauza oso garrantzitsu bat egin dugu, eta horrek
uraren zikloa hobetzen du, uholdeak murrizten, gauza asko egiten dira ekologia mailan, ekologia ez da etengabeko borroka bat, gauzak egiteko borondate bat da, ere bai, eta uste dut oso importantea dela hori gogoratzea, hori da Stop THT kolektiboak gaur antolatutako ekitaldiarekin egin nahi izan duguna. Hiru minutu terdiko beranta dugu eta segitu baino lehen galdera txikitxo batzuk bautera dira. Jakin dezazuen bakarrik. Baratze pribatuen Frantzia kontinentalean Frantziako parke naturalen azalera baino askoz gehiago dira. Horrek erren nahi du gutako bakoitzak. Bere baratzean korridore ekologikoak sortzen baditu, orduan egoera hobetu dezakegu beste inoren esku hartzerik gabe. Bonjour à tous, je m'appelle Fabien. Egunon, Fabien deitzen naiz, lehenik eskerrak hitzartze guztien kalitateagatik atzo Biarritzen nintzen eta egia da Biarritz ez dela oso ederra, gai asko aipatzen dituzue. Moi, j'ai plusieurs casquettes, si je puis dire, plusieurs zones d'intérêt. La première, ce sont les zones polaires. Lehenik eremu polarrak interesatzen dute. Nik esplorazio polarra egiten dut, untzi batzuetan, denbora gehiena Artikoan eta Antartikoan pasatzen baitut. Ur sakonetako mineralen ustiaketaren kontra ari naiz. Estatu batuek baimena eman diete konpainia handiei halako ustiaketak areagotzeko eta hori nazio mailako erabakien kontrara doa. Eta hirugarrenik Stop Min 03 kolektiboko kide naiz, Frantziako eskualde batean litio meategi baten garapenaren kontra. Beraz, mila esker, mezu guzti horiek zabaltzeagatik interesgarria izan da, eta esan nahi dudana da, oraindikan gauza asko dugu egiteko. 50 urte daramatzat itsasoz gaindi, eta itsasoan aldaketak izugarriak dira. Aurra nintzenean urak oso garbiak ziren eta gaur egun oso desberdina da eta itsasbazterrak oso ondatuak dira. Nik orain maskara batekin murgiltzen naizenean negar egiten dut. Planeta abiadura izugarrian kaltetzen ari gara, lehorrean gauza bera egiten ari gara, errekak noski itsasora doaz, litio meategiak egiten baditugu buruan itsasoak ere kutsatuko ditugu, eta pena handia, beraz mila esker Mari eta guztiei bilera hau antolatzeagatik, zeren benetan oso importantea baita gure planeta zaindu behar dugula. Gizakiok planeta honetan gaude, nonbait planeta hori suntsitzeko, baina agian babesteko ere bai. Oui, je veux bien réagir à ce que vous venez de dire monsieur, par rapport aux mines de lithium. Litio meategiei dagokienez. Je suis bien d'accord qu'il faut lutter contre ce Bistan genre da, de projet. holako proiektuen kontra borrokatu behar da, baina ez dugu ametsik egin behar ere. Si on s'active et si on milite, si on fait plein de choses Mugitzen pour protéger nos bagara, écosystèmes chez nous,
gure ekosistemak babesteko egiten badugu, horrek ez digu burutik kendu behar, zeren horrelako badaukagunean, eta denok daukagun hemen. Litioa ez badator etxe ondotik, Kibotik dago, Kongotik dator, eta hor, haur asko esklabu bezala esplotatzen dituzte, eta beraz gure ohituren aldaketak ere gauza asko egin nahi du, askotan gure ekosistemak babestu nahi ditugu, baina gauzak beste nonbait erosiz, eta beraz kontuz gure kontsumoak masiboki murriztu behar bereziki teknologia berrien inguruan, sateliteak pentsatu gabe, sateliteak espazioa kutsatzen ari dira, 10.000 satelite izango ditugu laster, izugarria da ze abiaduran garatzen den sateliten kopurua, ez badugu gure kontsumoa orokorrean murrizten, ez dugu lortuko, beraz hor ohitura pertsonalak aldatu beharrituko ere bai, eta litio gutxiago beharko dugu orduan. Pour faire suite à ce que vient de dire Philippe, Filipek esan duenaren hildotik, kontsumitu erren nahi du suntsitu eta agortu. Beraz, ez dizuet esanen desaskundera joatera zuzenean, baina gaur egun gutxiago kontsumitu behar dugu. Zoritxarrez ez da batere moda nori esatea, baina errealitate bada. Gero eta gehiago kontsumitu orduan eta gehiago suntsitu eta ustiatuko ditugu baliabideak, eta gure kontsumitzaile eta jateko ohiturak aldatzen baditugu gauzak egin ditzakegu. Eta kontrapuntu positibo bat ematearen, keinu bakoitza importantea da. Gutako bakoitzak gauza txiki bat egiten du, kolektiboki egiten badugu, eragina izanen du. Noski eragin politikoak hartu behar dira. Eta gaur egun badirudi ez dutela norabide hori hartzen politikariek, baina guk herritarrok zerbait egin badezakegu baratzeekin, kontsumoarekin, ondakinekin, ez dugu nahita ez kamiseta berri bat erosi behar astero, horrek ez gaitu zoriontsuago eginen, gauza txiki guzti horiek eramango gaituzte eragin guztiago izaten ekosistemetan, bioaniztasunean, klima aldaketan eta kutsadura kimikoetan eta funtsean gure osasunean. Uste dute nozio importante bat garatu nahi nuke hemen. Maitasun gehiago ere behar genuke gizakion artean, gelditu behar genuke batzu besteen kontra aritzen, gutxiago zatitu, orduan behar bada lortuko dugu, baina saia gaitezen identifikatzen nork gaituen zatitu behar, beraz nik esan nahi dizuet, maite zaituzte dela denak. Merci tout le monde pour votre qualité d'écoute. Mila esker guztiei zuen arretagatik, jadanik gainditu dugun denbora 12 minutuz, beraz mila esker bukara arte egoteagatik, eta orain mikroa itzuliko diet Mark eta Margiri. Les regards sont fatigués. Ikusten dut, jendea nekatuta dagoela. Beraz lehenik, mil esker parte hartzaile guztiai eskerrak eman nahi dizkiet, beren ikuspegiak, beren sinesmena eta partekatzeagatik eta txalo bero bat egintzat.
Gauza interesgarriak entzun ditugu, egin gogoetak eman dizkigute, oso aberatsak dira eta ekitaldi honen kalitatearen oinarrian daude, beraz mi esker denei hemen parte harturik, orain eskertu nahi genituzke gure babesle guztiak zeintzukin ezingo genukeen hau dena antolatu. Beraz lehenik Sea Shepherd, Frantziako ordezkaritza eta Paul bere bisitagatik. Eta Paul aipatzen dugunean bere borroka gogoan dugu eta badakigu borroka oso gogorra eramaten duela, kartzelan egona da horregatik, eta justuki Paulen engaiamenduaz gain ingurumena babesten edo zaintzen duten guztiak jasaten duten jazarpena salatu nahi nuke, kriminalizatuta daude, bizidunak babestu nahi izateagatik eta Tomak behar bada mikro hartuko du gai horren inguruan, baina jakin behar da gaur egun urtsintsek sekulako represioa bizi dutela. Hemen badugu bat, Cabretoneko zuhaitzetan zegoen Cabretoneko oiana babesteko, gaur egun auzi bat izan behar du eta behar bada ezingo du gehiago Frantzian egon horregatik. Errepresioa izugarria da, errepresio hori ingurumena babesten duten elkarteen kontra ere zuzendua direla, jazarpen judiziala bizi dute mehatxuak. Uste dut, interes oso indartsuak salatzen ditugulako, ekonomikoak eta politikoak, eta baina guzti horrek ez du inolaz ere justifikatzen halako jazarpenak eta errepresioak bizitzea. Mil esker zuen babesarentzat, gure ardura kolektiboa da, jende kementsu horiek babestea, planetaren zaintzea, ez da krimen bat, baizik eta bete behar moral funtsezkoa. Beraz gure babesleekin jarraitzeko, beraz lehenik Sea Shepherd, lehenik aipatu dut, Laura eta Guillaume ere komunikazio taldekoak dira, Sea Shepherdeko komunikazio taldekoak, eta lagundu baitigute mintzaldi hau YouTubeen bidez zuzenean ematen lagundu digutelako. Patagonia marka, Patagonia jakin behar da, elkartea, gu bezalako elkarteak laguntzen ditu behar, baino gehiago esan nezake, eta gaur egun mintzaldi hau antolatzea eta guk egiten ditugun ekimen judizialak egiten baditugu Patagoniari esker da neurri batean. Beste, Salma Marmet ere eskertu nahi nuke, aurrentzako tailer bat antolatu du, importantea da ere bai. Eskertu nahi nuke ere Zeinozeko herriko etxea, beti lagundu baikaitu, eta gaur mintzaldi hau hemen egin ahal izan badugu herriko etxeari eta auzapezari esker da. Eta eskertu nahi ditut ere bai, zeren gaur da herriko etxe bakarra herriko etxe bakarra da, gurekin batera salaketak egiten dituenak auzitegietan, GNSA ere taldea,
eta Xaloz eta Bordeleko ordezkaritzak beren babesagatik, zeren Osegorren eta Cabretonen urtsintxak izan baditugu haiei esker izan baita. Bestalde, leur soutien sur la base justement des expertises scientifiques, c'est-à-dire que depuis le début, Nouveau Cap ikerketa zientifikoak eskuratzen eta eskatzen lagundu diguten guztiak eta Serge eta Han Makoviak biak epaileak dira eta eskertzen ditut beren laguntza ekartzeagatik. Je voudrais enfin remercier Azkenik, l'ensemble des membres du collectif. Kolektiboko kide guztiak eskertu nahi ditut. Esku txikitxoak gara denok, denak voluntarioak denbora asko ematen dugu horretan, batzutan familiak eta lagunak alde batera uzten ditugu proiektu horretan borrokatzeko gaur egun. Kableak oraindik ez dituzte ezarri, RTEk egin duen gauza bakarra da kableak pasarazteko hodiak eta jendeak pentsatzen du baia egina da. Baina jakin ezazue kableak oraindik ez dituztela pasatu eta kablea lotu arte segituko dugula borrokatzen. Eta gaur egun egin diren lanak ez dira funtsezkoak. Lanak egin dituzte hodiak pasarazteko zeintzuetan kableak sartuko dira. Baina kablea oraindik ez dute pasatu eta segitu behar dugu borrokatzen. Eskertu nahi ditugu ere teknikariak, zeren nahi gabe ezingo genuken olakorik antolatu. Teknikoetan New Kid Production, gero argazkilariak, Corinne Destribat, argazkilaria ere gurekin dugu, koko ez dakit non zauden, baina beti hortxe. Mila esker. South Haven, Christian Holkes ere bai. Wilgram, Caroline Custom kamisetentzako marrazkiak egiten dizkiguna, bertako artista bada beti gurekin dagoena. Bertako merkatari guztiak, bereziki ekitaldi hau babestu dutena, Intermarché, Osegor eta epaitegien aurrean ere gurekin batera ari dena. Linea 50 zentimetrora pasako zaia. Etengabeko borrokada eien aldetik ere ezin onartezina da nire gertatzen dena. Slow jatetxeak ere eskerrak, jateko asko eskatu digulako. NC-Box, Leclerc, Cabretoneko Leclerc. Puis aux Bro Frères aussi qui nous ont sponsorisé pour la bière. Océan 52, Océan 52, je ne sais pas comment on dit, pour les jolies petites canettes. Hainbeste eta beste hainbeste babesle eta bertako artista guztiak beren ekarpen guztiekin Katu Beltza, berak egin du marrazki hau. Elle fait ça avec tout son amour, c'est une fervente défenseur de Sea Shepherd également. On a des gens fantastiques dans le collectif. Beraz, miresgarriak ditugu kolektibo honetan, mila esker berriz ere. J'ai presque fini.
Laster bukatu dut. Mark Minan ere, grafistari ere eskerrak, gure logotipok eta du, Steven Burke ere bai, marrazki asko egiten dizkigu. Eta mil esker zuei guztioi zeren zuei gabe ezingo baitu egin, borroka ez da bukatu, mil esker guztioi.